berak Euskal Herriko herri kirolak irudikatu ditu legoen bitartez, orain dela urte desente hasi zen proiektu honekin. Eta, bueno, Sergio, arratsaldeon. Arratsaldeon. Konta iguzu pixat, proiektu nondik nola sortu zen eta zer helbururekin? Sortu zen, gauza ezberdin bat egiteagatik, hori hasi nintzen harri jasotzearekin, eta gero beste guztia eraikin nuen. Harri jasotzea honekin esan duzu, figura honekin hasi zinela, ez da, lehenengo figura hau izango litzateke? Bai, aurpegi honekin, horieteko aurpegia esfortzuarena. Bai, detaila ikusten da, ez da, aurpegi hori esfortzuarena, eta beste bat herri kirol ere plasmatzen dituzula ikusi ditzakegu, kontatu pixa bat, zenbat pieza auki ditzakezun zuk hemen mai gainean, eta zure kolekzioan. Milaka pieza, eta hemen bakarri pertsonaiak, ehunaka pertsonai, bai. Eta ez dakit ze behar edo nondik noa sortu zitzaizun, ideia hau burutu eta esan, nik hau behar dut, eta herri kirolak plasmatu behar ditut lego bitartez. Nahi nuen egin zerbait ezberdina, ze lego munduan jende asko dago, eta orduan hasi nintzen herri kirolekin, eta gero estena batzuekin, omako basoa, lekitoko kaisarranka, hori guztia. Bai, herri kirolez gain ikusi ditzakegu hainbat eraikin ere egin dituzula, ez da, hemen atletikeko eskudoa daukagu, hor Soinar Bilboko pareta famatu horrena, eta hemen Mikel Kamara etortzen bada momentu baten, ikusi dezakegu gure programari ere gino bat egin diozula, bi bazuek plasmatu duzu hor telebista horretan. Sergio, Euskal Herritik zehar azoketan ere ibiltzen zara erakustaldiak egiten, ez da? Bai, normalean mugitzen naiz, dagoen lekua herri kirolak, horra hurbiltzen naiz, mai batekin, eta jendea ikusteko eta disfrutatzeko. Eta zemuzko izaten da jendearen feedbacka horrelako, eraikinak ikusten dituenen? Oso ona, oso ona. Ikusten, hau lego, barkatu. Hau lego da, eta bitu, hau egin du eta bestea, oso ondo, jendea oso ondo hartzen du, bai. Eta bukatzeko ikusi ezakegu herri kirolak, eraikinak, baina hemen ere hor janari plater bat ere badaukazu, azaldu pixat, zer den platera eta zer? Piparrakin, eta hemen txorizoa eta odolostea. Beste gauza bat, Euskal Herrian, arloan. Bai, ez da, Euskal Herri gini, garrantzia dauken plater bat, ez da. Zenbat demora irauten du horrelako figura edo eraikin bat sortzek? Bakoitzak bere denbora ere eukiko du, honek ez dauke, tutorial bat, ez da, zuk zure kabuz sortzen duzun zerbait da? Hori da, buruz, bilatzen duzu minifigura bat, eta hortik ateratzen duzu beste gauza bat, proba error eta ateratzen den